hau ez da txarla serio bat ez da akademiko, orduan esiratiko la relajao, tranquileon, ze kontatuko zate, bueno, segidan, nahiz da PowerPoint bat ekarri dugu serioan egiteko, horrein iristen dara, hori zaitasuna. Txarla hau pentsatu genuen, edo prepau genuen, aspaletik genuen pentsatu egia esan, batez ere, lesbianismoa zitzaitean askotan jotzen genurako, jotzen degurako, lesbofobia zitzaiteaz, zegorra, represio jasaten dugun emakumizateaz gain lesbiana bagera, talakoak, ez? Hori dena hor dago, baina, uste hori beste txarla badala, gaur gatoz apologia egitea lesbianismoa eta batez ere boiera izatiai. Hasieratian igual helburua zen boiera etziana konbentzitzea boiera izatea. Hor dago helburu hori ere bai. Baina kontatu ginen, batez ere lehenengo txarla eman genunean boiera asko etorri zialako, izan zela pixkat, alegorikoa edo, eta opari bazara baita ere boiera bagea nontzako eta boiera politiko gainentzako esateko gure bizitza ze hona dan boiera izatzen da hostia eta ja inbiria sortu eta horregatik baita ere kendu gabe bere, bueno, usko edo ez, gauza batzuk broma gehiago, estatzu serioago, horretik esategu 11 arrazoi oso politiko diala boiera izateko, ez? Azken finean, bueno, ez dira boiera bakarrik desiogatik edo, baizik eta erabaki politikoa bat, ez? Erabaki horietan ebaita, nahiko dugu sartu bizea. Bai, bueno, hori errepikatu gabe gehiagik, eta hilek zenekin, guk zeo zarrengatik aukeratzen dugula boiera izatea, eta animatza dituzugula denoi boiera izatea, nahi bazue, eta asko gaia gamak. Gero ere bai ikusten genuen, zatidan oso politiko, hain pixka bat ja telebistan atatzen beria gero eta famosa gehiago lesbianak ez dakize, eta horren ikustatu gore bai peligro bat, ez? Lesbiana izatea arrazoi politiko hori gabe, eta horrengo aurreatik gogea, eta iko duguna da politiko. Boiera politikoa, zaitu goma jarri. Gogea. Horren 11 arrazoi ikuskatu. Bueno, lehenengo arrazoia jarri nahi genuna zen, gure sexualitatea eta bizitza arma politiko bilakatzen dira, ez? Orduan, hori guk oso argi dakagu, eta hori arma politiko bilakatzeaz gain, zer normalen arma politikoa lotzen dugu ere sakrifizioakin, ez? Edo politika egiteakin, guretzate bai dela oso askatzailea eta oso divertigarria bai, ez? Orduan adibidez, esaten dugu boiera, marika edo, bueno, heterosexualetan edo zeinek, badakala bere momentu hori, ez? Bizitzako armaiotik atea behar duna, ez? Eta normalen ere beti planteatzen dugu zerbait traumatiko bezala, edo bintzat como hori behar dezula eta, ez? Eta dakigu denak, hori, ez? Denak gala heterosexual hori demostratzen den ez den bitartean, ez? Den dugu Euskal Herrian oaindik gehiago gainera, ez? Orduan, bueno, guretzat da adibidez, armaiotik ateratze hori nola bilatu daiteke zerbait divertigarria eta gaina kontutan eukita hori, ez? Bizitzan zehar behin da berriz errepikatzen da zerbait dela askotan. Armaiotik ateratzen behar dugula bizitzan zehar, unero, familiak, lanak, jende berria zautzen duzun bakoitzero, klase berri batean juten zen bakoitzero, ez? Hoi da, kanpoa juten zen bakoitzero edo pora zenean, ez? Eta orduan hori, adibidez nola hon daitezken egoera batzuk, jendeak poretxo ematen duen heterosexuala zehala, ez? Eta zuk, esaten dezunean modu batean, tipa batekin hau, ezak izertan horrela, holako egoera tentsoiek oso divertigarriak eta plazeteroak izan ditezkenak. Eta gore parra egiten du, hortaz gain, armaiotik ateratzea hortaz gain ere, askotan gu igual autobusean ginean edo terraza batian gure artean hitzeiten nola joiatzen dugu, no ez, edo gure bizitzataz orokorrean hitzeiten ikusten ez duzunean ondokoak nola irian belarrian jartzen, ozea aurpegia jartzen eta juniten diala, eta horrekin guk asko disfrutatu izan dugula, ez? Hori indezak ez zuela, adibidez, badala gutzate bai beste alde oso positibo bat. Azkenean, armariotik ateratzea eta uneroko armariotik ateratzea hori zerbait astuna bezala bizitzen da, ez? Joan ere juna ez, eta berriro esan behar dut, edo berriz dago presuntzio bat, nire heterosexualitatean presuntzio bat, eta hori astuna itea baino, eta askotan astuna izaten jarraituko du. Gure artean ere, erramitak jungea garatzen, hori modu ameno batean eta modu azkenean irautzaile batean edo arma politiko bihurtzen, ez? Inkomodo sentitu araziz beste pertsona zegatatzen ez ezun kontuan hartuta, edo nizerrakit, broma bat inez, edo bere bestean burua kuestionatu araziz, edo... Eta adibidez guk esaten dugu ere, pixkat egozentrikoa bazat eta hitzeite asko gustatzen bazaitzue, nola festa afari batean edo mari batean zuen lagunekin, ez? Eta ez guztiak heterosexuala badia,
zure burua zitzeitea, esatezu, ez hau politikoa da, eta itzen behar dugun lesbianon seksualitatea. Ez zingo dugu nik zerekin foia autoretzen, eta zer gertatzen dut, eta zer guk hori iten dugu. Eta adibidez, ez? Eta gure kasuan politikoa da, hori argiak dago, politikoa da, bai, bentaja bat ere bai, eta gugorrela bizi dugula, ez? Eta, bueno, gero sartuko gehiago bai esplikata zer gaizki hain politikoa guretzat, sexualitatea eta boiera izatea eta beste harreman batzuk egitzea, ez? Anekdota zein? Anekdota zein? Bueno, gure lagun bat oso... Bueno, beste anekdota bat ez, gure lagun batek bere familiak intzeola eta hola osaba tipiko grafioso bat, ez, bai, noiz ekartzen dugun mutil bat, novio bat, no seke, eta horrela, ez, tipikoa da. Bai, baina, bueno, novioak hartzu dugu, seguro krestakin, izango gala olako makarra bat, ez da, berantzun ziola. Hombre, ez dakit kresta eukiko du, ez, ahora, un par de tetas y un buen coño seguro. Orduan, ez da. Espuma, infarto, bueno, bien, baina. Ukizia gero anekdota kontatzeko bezala, tabernan ja, taka. Está bien. Hay que hacerlo eso también. Bueno, lehenengo arrazoia ondo, ez? Osea, gure sexualidad bizitza azkenean ez da bizi beharra traumatiko bezala, sino momentu horrela bizkizuna. Bi. Oso politia da. Laguiti? Bai. Bueno, heteroarauari alde egiten diozu. Bueno, hori gutzatea bentaja bada en sí misma. En sí misma, ez? Esaten dugu bai, jake unibertsean gaude pentsatu liburua. Askotan hitz egiten dugu nola heteroarauari aske egitea jasaten dugun berdina, ez? Indarkeria. Baina emakumeontzat heterosexualitatea alden egitea da zapalkuntza egoera batetik eta indarkeria, askotan indarkeria egoera batetik aldentzea, ez? Orduan hori beraia ere bentaja badala. Ez azkenean askotan iruditza dugu esaten dugu, hitz egiten dugu heteroarauaz nola mantentzen gaitun emakume eta gizonok, baina batez emakumeok marra gorrien barruan, ez? Horiek pasatzen baitugu izan gaitezkera edo putak, edo boierak, edo maritxuak, ez? Eta guk esaten dugu, behin marra hori pasa eta askoz bizitza askeagoa bizitu dezakezula guzti horri alde egin da, ez? Eta ume hori asko gustatzen dugu baita ere. Lesbianismo politikoa ziteko ere, teorika desberdinen artean da, baina hola pixkat kompatiblia edo bada pensamiento heterosexual Monique Wittin liburua, ez? Orduan, zita bat irakurri nahi gero, zita asko gustatzen dugulako. Eta gero sartuko gehiago azaltzea, ez? Horrean guretzat heterosexualitatea erregimen politiko bezala. Describo la heterosexualidad no como una institución, sino como un régimen político que se basa en la sumisión y la apropiación de las mujeres. En situaciones desesperadas, como ocurría a siervos y esclavos, las mujeres pueden elegir convertirse en fugitivas e intentar escapar de su clase o grupo, como hacen las lesbianas, y o renegociar diariamente, término a término, el contrato social. No hay escapatoria, porque no hay territorio, no hay otra orilla del Mississippi, no hay una Palestina ni una Liberia para las mujeres. Lo único que se puede hacer es resistir por sus propios medios, como prófuga, como esclava fugitiva, como lesbiana. ¡Aleluya! Amén. Amén, hermanas. Zita hau irakurne genuen, eta gu Monique Wittin hitzak jarraituz argi dakagu, eta askotan errepikatu dugu heterosexualitatea dela erregimen politiko bat, ez dela ez praktika soil bat, ez da are gutxiago sexualitatean bakarrik oinarritzen da zerbait, ez da oraindik gutxiago hori ez, zakila eta alua dakaten bin arteko sexu harreman bat. Dala erregimen bat, politikoa, zabaltzen dara gure bizitako arlo guztitara, eta... Gure gizarte antolatzen duena hori bera? Bai instituzioan aldetik, bai ekonomian aldetik, bai arlo simbolikoa, gure gorputzak erregutplatzen dituna, gure identitateak eta desirak sorrarazteko harremanean dagona, hori dena erregulatzen duena. Eta, karo, argita garbi dana, emakumeontzat eta heteroarautik atatzen duen guztiontzat zapaltzailea, behartua, eta uko egin nahi diogun zerbait dela, erregimen politiko hori, ez? Orduan, guretzat lesbiana politiko izatea, politikoa da, zentzu askotan. Eta, gaina, ez? Zergatik esplikatu behar dugu askotan, sexualitatea ez da ulertu zerbait politiko bezala, ez? Ulertu da, feminismotik aldarrikatzen dugun bitartean, eta orain igual gehiago onartzen egan arren, askotan ulertu da sexualitatea da zerbait, pertsonala eta inkluso biologikoa edo etorri zaizuna emana, eta hor dagoena eta punto, ez? Eta
errespiratu behar ditugu lesbianak eta homosexualak, ze, denak gizakia gehaitan, eta horrean, ez? Horretan maitatzeko eskubidea dakagu. Ikusten duguna hor gaina dagoela ekintza bat dana horri alde egitea eta bazterroi eta bizitza eta kapitalismoa alde egiten diogun bezala eta hori oso ulertzen dugu, ez? Esaten dugunean edo beste inposaketa batzuei alde egiten diogunean, gustatzen dugu heteroaragoari alde egitea eraikitzailea dela baita ere, ez? Eta bazterroietan kokatzea gutzako oso da. Eta gainera hor, mila bat daitezkela, ez? Baina guk esaten dugu bezala lesbiana politikoa aldarrikatzen ari da, gu gaina gure lesbianismoa politikakin eta feminismoakin lotua ondu da beti. Baina, azkenean bai, egia dela heteroarautik ateatzeko modu desberdina daudela. Eta heteroaraua moduren batean haustea ere, berez politikoa hartzen dugula, ez? Baina guretzat gaina zabaltzen dela ez bakarrik, por supuesto, ez praktiketara, ez dugula ulertzen hori zerbait emana etorri zaigula eta guk ezin genula ezer egin eta orain aldarrikatu inbar dugu eta puntu, ez hortik. Ja? Bai, marki bat. Hirugarren arrazoia? Komunak. Komunak. Simuloz, disimulatuak eta diskotak ez gaino izan, ere? Hau, broma bat izateaz gain, guretzat komunak erabili nahi genitun, bai binomioaz eta Beatriz Preciado bere artikulu baten hitz egiten duen aldarri hortaz hitz egiteko, ez? Komunak, bai, tituloan ez gotzen hola zan, baina... Kaka egin pixagi generoa bersortuz edo, komunera juten dira generoa eraikitzea eta eragitea, ez? Piskat motzean esateko, berak aipatzen duna da eta netzat kaldera interesgarria dana da, nola, emakumea juten gehan alde batetik eta gizonak beste batetik, hor binomioa eta zatiketa eta binomio hortan sartzen ez diranak edo horiekiko indarkeria argia da. Baina hortaz gain, berak esaten duela da, nola, guk hain naturalizatu eta onartu dakagun emakumeak eserita pixaitea eta kaka ere bai eserita itea, bi ekintza horiek gaina itxita itea, ez, modu pribatuan, en cambio, maskulitatean kasuan, pixaitea egiten da zutik eta publikoki normalean, ez? Bakizuen nola, komun horietan. Eta kaka, en cambio, egiten da eserita eta pribatu da, ez, itxia da. Orduan, esaten du, badagola boterean eta identitate maskulinoaren eraikuntza performatibitate bat zutik egite horretan eta publikoki egitearena, ez? Eta hor galdera... Eta bestea pribatuki eta etxetan batez ere kontuan eukinik kakak guztiak izan ikusia daukala. Eta hori ere gizonek tapatu beharreko gauza badala, ez? Beto dixit, Bai, eta hori artikulo hor dago interneten baina ez irakurri edo gehiago landu, baina adibidez nahi galdera interesgarria baitzait mutilei galdetza zuen buruei, zeatik etxean ere zutik egiten duzuen pixa, printzipioz komodoa izan zitekeen eserita egitea eta punto, ez? Eta kontuatzea, zutik egite hori ez dela ez naturala edo komodagoa, sino que ja barneratu dagoen zerbait lotua dagoena maskulinidadeak, gizon izate horrekin. Eta orduan, beto planteatzen digu eta zerrakagu boiera, boiena usteko aukera bat, bai. Zatik, batez ere, hemen satuko gabutxekin, boiera maskulinoa goenak eranakin edo egon gaitazkenakin egon izan momentu batzutan edo bestetan, zenbatetan pasatzen egun, eta zer esan ja, transak dianak edo transgenero edo transexuala dianakin, zenbatetan pasatzen egun komun batera jun, nesken komun batera jun, eta handik atereak izanak, edo norbait bat sartzea eta esatea, konfunditu nahiz bera atera gero konturatu ez deskana sartu, hain bere txabal que haces aquí, todo, no, tengo tetas, hori ez. Eta konturatzea hori erarno bat dala, bizi ordez beti ere, baina ere pasazait, edo zakizet, barno dela desestabilizatzeko binomio hori eta ordenamendu hori zeina justo komunean oso espresoki ematen den, ez? Ez beste leku batzutan, igual, jo que se, arropa jutzen ezkero estea mutilena eta ikusiko dute eta baina bakoitzak erosten du nahi duna, ez? Baina komuna badaude arau batzuk, kasi legislatua diana eta leku batetik atzaitzutena bota zazade zure komun egokian, ez? Eta, guri askotan pasatzen zegoen oso gara, ez? Bai, ditugu adibidez anekdota, behin hori, itxura maskulinoa baldin badakazu femenino bitako bat, edo ambigua baldin bazea, beti gertatzea izkizu horrelakoak eta bai,
divertigarria eta irautzailea, por supuesto, baina baditugu anekdota desberdinak, bat Itu Josebe Iturrioz, ezagutzen duzu ez, fisikoki txura bai, eta gure laguna dela bai, eta adibidez Mexikon egon ginean ez, esate genuen Mexikon beha, baizala gizona, ze bueno, altura dela eta hile gutxia dutela eta horrena, beste kriterio visual batzu daude ez, eta orduan berak mutiltzat tratatzen den beti dago komunean. Buenos días, señoras y caballeros. Caballero, horretan nintu, derrepente atea komunetik, eta zaitu zer hortau zaiten, eta gizeta. Zegoela neskenean, eta zaizu, es que hace aquí, este es el baño de las damas. Eta ditu, pero si yo soy una dama. Eta kuadroz, emakume hura, baina. Bai. Baina behin baino, hau pasatzen duen pila bat, Mexikoan. Baina Mexikoan ja momentu batean, nire nitxo egiten berekin, untzan bera komunea zan restaurante oso handi bat, eta nire bere motxilekin, horrek uste segurata ateratzen, pero por favor, eta orduan ja denak, perdona, sí, no, eta denak begiratzen, atxatzen da, itxoin bar genuen gure testua, da nuzan, como circo total, eta bueno, pues parra, eta jazta, no? Bueno, azkenean hori ere, bizi batez zerbait traumatiko bezala, eta bizi daitekela, buelta eman eta gozatu. Eta jau berena, Roma pasa ditzegun, Vatikanuan, uminan gaunetan duela 2 urte, eta ahi vamos, venga, ekintza bat ingo deu, ez, joder, que lío, aquí, gaina sus legislaturas, Cristo movida menda Vatikanan zerbait itea. Señor Nateta, no, tal, ez gero ez erritmo azkenean, porque están como... No, veíamos que era hostia, orduan venga, txintxo, ikusi, bueno, txintxo. Relativamente, baina bai, ikusi genuen dira eta ja komunea junginan. Eta gu bidaian zehar, así de queer somos, izenak aldatu genitun, eta Itu zen Giuseppe. Zen italianoa. Osa, jarri genizkion bakoitza gure izenak ez. Eta hori komunea junginan, da Itu zen barruan, eta gu jatea eta kristo jendetza, monja, familias de lopus, eta hori nitu, Giuseppe, estamos fuera, Eta ateatza ditu dice, mierda, tondo, pero gu niña, Giuseppe, había un Giuseppe en el baño. Se llama Giuseppe y esas cosas, pues ya está. Y tú, bueno, ahora tengo que salir, claro. Ateatza, monja, umiaka, bueno, nahi gabe ere, horren politikoa nia gure bizitza, nahi gabe ere ekintzak eta ditugula. Liburu ala portu genuen. Bai. Vale, bueno, hori. Laugarren nagosia. Beste hau, ukabil, behatz, esku, dildo bat, beti dago tente. Bueno, mentaja bat, exibisma. Mentaja bat, hori da, berez, ez dago arazo hori, bai ez da, beti. Tamaina, forma, beti? Bai, asko. Bueno, arrotzeko kekin bezala badago bero gehiago. Hau, de hecho, saldia bezala, un puño siempre está erecto, dator, anekdota ere bai, real batetik, ez? Orduan, hau lotu ere bai, aquello de las lesbianas lo que necesitan es una buena polla y tal. Gure lagun bat, bueno, eta gaina lesbiana itxura dakala, en fin, gutxe, no? Zegon, zakin nun, Bilbon txikiteroen taberna batian, ez dakizen itxoiten o lo que sea. Eta, gertu hau zen tipo bat, eta ez dakizek, esperando a tu novio, no? Eta, no, horako bat, soy lesbiana, ez? Eta orduan asitzaion, hori ez? Bueno, lo que necesitáis es una buena polla, tal, tú lo sabes, no sé qué. Eta orduan bere erantzuna izan zen hori, horti datorre bai, beste ekintza bat. Un puño siempre está erecto. Un puño siempre está erecto, eta gura begetu zela ere. Beste galdera interesgarri bat ere bai, datorrela Betoren bidez, gu planteatzen duguna da, zer dan dildo bat, plastikozko zakil bat, edo zakila dan dildo bat, ez? Un dildo es una polla o la polla es un dildo? El huevo la gallina un poroto, ¿eh? Aquí está, Osa, azkenean, planteatzen duguna da, zakila berez, ez da placer sexualera bakarrik bideratutako gauza bat. Ez da ere, eguneko 24 urutan horretarako dagoen gauza bat. Eta aldiz, horretarako bideratuta dagoen dildo bat, konparatzen da zakilakin. Ez da, beste funtziorik ez daukanean plazerra ematea baino, ez? Ez alda zakila tente dagoenean dildo bat. Ulertuta dildoa definizioz litzatekela penetratzeko eta plazerra emateko zerbait. Orduan dildo bat izan daiteke zakil bat, behatz bat, bi behatz, ukabil bat, hanka bat, Pepino bat,
Osea, azkenean da, beti izaten digutena, entre consolador ditzen zaiona, ez? Zerbait ordezkatzen duna eta ez dana guztiz, baina, bueno, horren imitazio izan daitekena, edo ez alda alrebes, ez alda zakila batzuetan, benetan, 24 ordutarako balio duna hartarako imitatzen du zerbait. Deitzea? Eta gainea, oraindik, esaten dugunen esku daukabila da, batzuk ez, ja, baino zakilarenago existitzen da plastikoa baino, imaginatu ez? Edo, bueno, en fin, pepinoa baino ez. Zergaitik prioridadea penetratzaile eta sexu emaile bezala, azkenean falocentrismoa ziten dugunean, zakila. Kasu hortan besoak, hankak eta gure gorputzan parte dira, zentzu berdinean, ez? Pasak, lotua dago gaina penetrazioa, zakiakit, de hecho, movimendu feministan 60. hamarkadan bat egontzan debate oso potente bat horren inguruan, guk orain esaten dugu, hasi bueno, baina bere momentuaren zentzua zekala, ontzea feministatuz, ez zeudela ados penetrazioa, beraien burua penetratzea sexu harremanetan, hori falozentrikoa zalako, eta harreman heterosexualak imitatzen aizialako, ez? Eta batez ere ordura arte beste plazer une batzuk alde batera utzi zialako, ez? Eta orduan zentralitatea klitoria da beste puntu batzuan jartzeakin. Gaur egun ez da hori, baina nahi ja ez esatea dildo bat zakil badala. Kastekozko zakil badala, danik, edo beste gainera horre bai, bueno, uste dugu zakila edo falocentrismo alde batera utzita ere bai, oikatean esan zunakin, beste sexu harreman mota batzuk edo praktika batzuk sorraraztea ere bai eragiten dula lesbianismo politikoa askotan, ez? Ez beti, baina askotan bai. Eta hor praktika, ezberdina gaudela, eta adibidez, ukitzaiten dugunean beste praktika dela arnesa eta dildo bat erabiltzea, berdina, ez? Horrez dago imitazio bat, sexu heterosexual bat, zen imitazio bat. Ez dakap ningo prioridaderik guretzat. Ez da bestea imitazioa, Bate. Zentzorrek. Bai? Uste duen jaren ez? Bai. Bai. Se explica en sí mismo. Es una razón en sí misma. Ya está. O sea, no es preocupante. O sea, no sé, no entiendo. Ileko Ana, bueno... Arrazoi bada, o sea... Está positivo, joder, hasta ahí. Algo bueno teníamos que tener y estaba de base. Bueno. Aborto. ¿Qué es eso? Guretzako abortua, de hecho, es una palabra que reconocemos como solidaridad con el pueblo heterosexual. Con el pobre pueblo heterosexual. Con el pobre pueblo heterosexual. Borroka bat gehiago, Fika, rutina, hor gaude, baina eta solidariak galako. Feministak soran ditulako, esas que no querían... Broma. Gallardón, es que ricasco, o sea... Feminista berri pillada, eskenak gero... no se sabe, Eta, pues nada. Londresea jun baino lehenago? Nada. Londresea, pues... El bico. No, ez du esplikazio gehiagar, Ai! Basa, ez behatu. Enfermeke? Hau ez da fribalitzatu nahi, baina fribalitzatu badu pixkat. Egia da, gaina, aparte de guzti horretaz, harreman nola, eske justo da, enfermedades de transmisión sexual, bueno. Transmisio sexualeko edo... Askoz arrisku gutxiago daukagula, batez ere papilomari dagokionez, dakizte, hongos atutiplen, pero por lo demás... Baina horri eutxu baino gehiago, eta egia dela, pues papiloman kontuakin ez dakiz zer, gutxinez, de eso nos libramos. Baina honi eutxune genion beste azpian dagoen zehorretan, Potentzialidade bat ikusten diogulako lesbianismoa eta bat lesbianismo politikoai lesbiana gehiago kontagiatu eta sortzeko, osea, makinaria bat, ez? Osea, gu hainiten egianak, bueno, ya dejara su posa, ikusiko dugu. Baina azkenean feminismotik eta da guk aldarrikatu nahi dugu, esaten da bezala, cuidao, ez, kontuz maritxu bat edo lesbiana bat, kontuz kontagiosoa baldin bada bezala jatzen nahi da, edo bezean. Bai, kontagiosoa da. Osea, pixkat, horri aldarri egin, eta esan, baietz eta eskerrak, gero eta movimendu sozialetan, feminismoan, gero eta gehiago itzein, gero eta
aurrean gero eta gehiago ikusio ditugun disidentzia guzti horiek eta hola, balio bat irazadura lesbianismoak eta kontagiosoa ez nahitekela, edo izango dala. Oida, eta esan dugun bezala kontagiosoa da, tranquilas, podéis ser lesbianas, todas podéis ser lesbianas. Oida, beti... Hori eta... Kondoia. Bueno. Horrekin lotu bai, nola ebai badauden itxura batzuk edo estereotipo batzuk esate genunakin denokoakin lotuta, lesbianak nola foiatzen dugun, edo heterosexuala nola foiatzen dezuten eta horrela. Eta ezin gu eta zuek. Eta adibidez, guk zu pentsatuko zuen lesbianak dildoak, kondoiak dituzten nahi ezertako, ez? De hecho, Katarina badaka ere beste anekdota bat, bere ama kondoi bat aurkitu zionekoa, en plan, a estas alturas oain, eta... Osa, ya me hecho la madre progre, herria, bera da lesbiana kontxe, eta osuari goza berriz. Explicaré. Vale, bueno, orduan kondoiak. Guk kondoiak erabiltzen ditugu dildoekin erabiltzeko, tal, bueno, batzuk. Horrela, eta... Azkenean, hareman transmisio... Josus, es que zaitu da, euskera, zona euskera zoi? Bueno, harreman sexuale gaixotasunak edo transmisioko gaixotasunak egon badaude eta badago baita ere kultura bat lesbianismoan barruan protekziora jotzen duena, igual, gure, sobreprotekziora askotan, ez? Gu deitzen diogu, hor dago, alua jateko piknik deitzen dioguna. Kuadrantea. Piknik. Gero, baita ere guantiak, latezko guantiak, nik uste jende asko erabiltzeitura morboa gatik gehiago, ez? Bai, eta guk igual kondoiak dildo ere, pues ez dakit. Bazikina gaudetako. Bueno, total, hori zortzan, anekotatiz. Zertako ditugun kondoiak lesbiana, jartzizkiogu dilduei. Dildoei, jartzizkiogu, eta batek hankari inkluso, entzun dugu. Serio. Por ampliar... Eskuan edo... Baina, bueno, kontua hori da, ni behin neola, nintzala kondoia lapurtzen supermerkatu baten eta harrapatu egin duten. Eta, bueno, pues nada. Eta kontua zertzen, deitu niola Katiari telefonoz, Rima! Lapurtzen harrapatzen dutela, no seke, eta hola, que bochorno he pasado, de verdad, que bochorno, eta hola, tipo señora gainean. Josus, Loreta, lehenengo diarima zaneo. Esaten diot, no, Katari, que han pensado que soy una vulgaretera. Porque estaba robando condones, eta... Bueltatu igual ez da sani goien ez da, deja, ya está. Ya está. En fin, eta, anekdota kontatzeaz gain, berdina, kondoi batzukin ikuste bat zaituzte, ni te digo, se da por hecho heterosexuala zehala, ez? Baina ez. Baina ez, ez du zertan. Ez du zertan. Amatasuna. Hau, azpikoa jarri genuen, ez zenulako emakume bat aurdu jarri bat, etxuko goikio bat eta aurdu genuen, Bartzelonan intzuten kanpaina bat transfeminista batzuk eta Eta zer genuen politiazizko eguntzean desberdinak, ez? Boierak beldurrerak utxiko izugu zer da, boierak venimos a follar a nosotros mujeres, bueno, hainbat usan dizu denora, en plan, bastante cañeruak. Politiazan da jarri genuen. Baina, amatasun itxaropena, ez? Bueno, feminismotik asko lan dudan gauza da amatasun behartua edo amatasun espektatiba emakume hongan, eta lesbianak ez gaude hortikat, baina pixkat atpago bai. Zergatik zuke lesbiana zehara estezunean da, gaur egunegia da asko aldatzen nahi dela kontua, ez? Inseminazioa dala, adopzioak ezkondu gaitezke, azkenean eskubide zibilak lortzen zoazen enean baita ere normatibitatean sartzeko aukera gehiago dituzu, hortaz, umeak eukitzeko aukerak ere hor sartzen dira, ez? Eta espektatibak ere. Baina normalian, zure ama izate duzu lesbiana zela eta nire lehenko gauza galdetu zian aber amona izango zen, ez? Osea, ja pixkat hori zalantzan jartzen da. Eta horrek iruditzen dugu, feminismotik hainbeste planteatzen den galdera hori, ez? Ama izana ez edo ez, zergaitik nesko edo emakumeo galdetu diogun beti gure buruai, gu galdera hori, nahi bentsate inguruko esperientzia batikan alde egiten du hasi ergo, batean kausa-efektua bezala, ez? Eta gainera ez daukazu, accidentalki, esan dugun, ez gehan gerituko ere, planteamenduak derrepentekoak ez ezkizu sortatzen ere, ez? Eta orduan guk esaten duguna da, amatasun, esto ya es una lora, baina amatasun lesbianoa dela amatasun aukeratuena. Ez datorrenako definizioz, inbarrezurako heteroarau baten kontran,
seguraski prozedimentu mediko edo artifizial, sexualidadean aurrunaldia ez da naturala, baina, bueno, artifizial ulertuko genuken medio batzuen bitartez, eta askotan lan handia baten duen gauza dalako, ez? Iten ezin modura, iten ezula ere. Orduan utze egu dara, erabaki konstiente bat, gauza asko pasatu barrera asko pasatu beretuna, eta beraz, amatasunan inguruan refleksio handi bat eskatzen duna. Amatasunakin lotua, ere bai, nik uste niri eta guri orokorrean beti atentzioa ditzen digu asko superargi dakatenak ama izan behar dutela, ez? Osa, nire batzuan esaten da, como, dozein egoeratan, edozein baldintzetan, baina bai dakat superargi, ez? Eta hori ere ez dugu uste kasuala dara, Katiak esan zuen bezala, lesbianok gehiago pentsatzen dugula, eta askotan ez dugula batzuk bai, ez? Baina, bueno, hain argi esaten. Eta... ez zagarron? Bueno, bai, hori. Horrekin lotuta, amatasunakin lotuta, adibidez, fijatzen bali pasate, movimendu feministan edo lesbiana gehiago dauden movimenduetan, ikusten dela, emakumeak adina aurrera joan nenean gehiago goten diala, orokortzen, beste movimendu misto, hau da, orokorrean heterosexualetan baino. Nik uste hor, normalen, erantzuna izaten dela, ez dialako amak izan, ez dialako bintzat bikotekide horretan amarekin sartu, ez? Ordu nola militantzian ere baita, okalean egoteko modu horretan ere bai, gero reflejatzen dela lesbiana politiko izate hori edo ez, ez? Salbuespenak salbuespen eta orokortzen, ez? Gero ama asko daude kalean eta lesbiana asko dira ama. Militantzian edo lo que sea, ez? Baina, hori adibidez, atentzioa ditzen, ikusten dizun zerbait, eta horrekin harremandua dagoela, ez? Bai, a ver. Ordena, vamos a empezar a no todas tus amigas están casadas o con 30 con hijos a los 30. Hau berdina, ez? Pixka bestia hilotza. Parentesak da gaini jarri bat nahi genuen, edo borda batean plan a lo hippie, esara etxe. Depende ze espazioetan, horrela sonatzen du, bueno, baina, bai, famili bat sortuta eta aparte ja, ez? Normalen, ematen dala. Edo, eta esan dut 30, 40, 50, baina... Baina, kontua da, baita ere, hau guretzako nire esperantza handia ematen den gauza bada, jakiteak arau horri horretzen diogunok ez, nik ikusietelako, ni baino lesbiana helduagoetan, sentsazio hori lagun artea beste modu batea sortzen dana, ez, eta mantentzen dana. Eta nola, orain ikuste dituzun krisi asko inguruko jendean ganez, 30 urtekin jende asko darako gutxiokin, edo 25ekin, edo 35ekin behintzat, ezkontzen, umiak eukitzen, eta bizitza horiek eukitzen, ez? Eta nola, hortan disidentzian gaudenok, kastainian bakarri sentitzen, kuestionatzen guztietan egin gure bizitzakin, zerrez. Eta ni lesbianen artean baina baitut eta baditut ja eredu batzuk eta referentzia batzuk, eta referente batzuk, eta guztet gero eta gehiago dianak, ez bakarrik ez daudenak ezkonduta edo enparejatuta, baizik eta komunidade baten beste edo familia eredu beste eredu bat daukatena, ez? Ni beti kontatzen dut, 50 urteko lagun lesbiana batek hanka utzi zula, eta horretze gora ez anai arrebarik, ez bikoterik, ez ilobarik, ez egusurik, zaudela lagun lesbiana guztiak turnoak iten hilabetetan hankak ezin zula komoitu, ez? Eta hori sare horiek mantentzea, barrexagoa dela, ongurik ez daukazunean, edo konpromesu horiek ez dituzunean, eta mantendu behar dituzunean, azkenean superbibentzia kolektibo bat dalako, ez? Eta superbibentzia gaina behar bat lotua, baizik eta plazerrean oinarritzen den gauza bat, ez? Sare bat sortzea eta familia bat sortzea. Eta hori, esaten eginean erregimen politikoa dela eta oso zabala dela, gutzat beste familia eredu batzuk sortzea, eta beste familia eredu batzuk askoz sakonagoa edo radikalagoa, simplemente bi emakume txinita bat adoptatzea, ez? Osa, gureza beste familia eredu bat da, eta orain gaur egun eraikitzen duguna eta egiten duguna, adibidez, kuestionatzea ere bai, ez? Afektuen privilegio horiek, zergatik beti privilegioak izan behar duen bikotea eta familia ulertu behar dugun bikoteak bitartez beste ume biologiko bat edo adoptatu bat ekartzen dugunean. Lehen okustu ditzeiten genuen, soltera egoteaz edo solteria hautatua aldarrikatzeko oso garrantzitsua da ere bai. Karo, bestela beti bakarri bali mazaude, guk esaten dugunean, hau, da, eta hain esatezun bezala, ze benetako drama bat bihurtzen da, bestela 40 urtekin bikotea eta kasunean, eta zure lagun guztia daudenean bikoteakin eta seme alabekin, eta bakarrik sentiatzen zenean, ez? Eta... Bai, eta...
Bai, gaina guk esaten duguna, baita ere, maitasune romantikoa zitzatzen dugunean askotan, zentratzen geha asko, bikoteen artean, edo bi pertsonen artean, edo hiru edo lau, si nos hacemos las progres, nola harremanduko gehan, ez? Harreman irekiko dugun, itxiokiko dugun, zeinekin, nolako kontuak, ez? Eta guk beti esaten duguna da, bueno, hori bai, baina buruaren bermatu behar dugula, ez? Bakarrik da, maitasune romantikoak ematen digun beldurra handiena, edo saltzen digun beldurra temorra handiena, ez? Eta horri aurre egiteko baita ere garatu behar ditugula gure sareak eta gure familia. Eta, usaten duguna askotan adibide bat. Igande bat, presakakin, bikote ezaren bakazu ere, lagun batekin sofan presakatua pelikula bat ikusteko aukera eukitzea, por ejemplo. Edo ez priorizatzea zure pareja eta zure lagun minak izatea beti zure pareja baino lehenago, ez? Osa ez beti beste alde batea utzita, sino que hor eukitzea beti parejak eukidu privilegioa eta ematea zure lagunei. Gauza guztioi, binkulo guzti horiek azkenian gerora albidetzen dute, bueno, beldur guzti horiek bai kentzia. Bai, eta adibidez, herentziaren eta transmisioaren beste kontzeptu batzuk ere bai buka pentsatzen dezunean, nire eta jartzen dezunean pentsatzen ea umeak eukiko dituten eta seguruenik ez, igual ez ditu eukiko, ze beste harreman mota eman daitezke amatasun kontzeptu hori izan gabe, baina gazteagoa dian beste pertsona batzuekin harreman eukita eta bai izeba baldin bazea, edo bai militantzian delako eta azkenean ez, transmisio bat datazulako eta horre ematen delako harreman bat, edo horiek bai, ez dakit zabalagoak izatea ez? Bai, hori. Bai lesbiana kultu? Eta hori egia da, markatu ez dakazunean eta gauzak hain eginak dituzunean beste batzuk asmatzeko behar bat eta aukera gehiago eta askatasun gehiago ere badakazula. Aukera bada simplemente imitatzea normatiboa da hori, baina versión lesbiana eta jazta. Eta beste bat da, bueno ez, eta askotan esaten dugu guk hainbeste pentsatzen hasten gara eta bueltak ematen ama izate hori zer izango litzake eta zer ez, que se nos va a pasar el arroz. Eta entre que ez gara gelituko kontuatu gabe eta ez, hori como, en fin, aparte. Urrengo antitula pixkate gore da, baina gero oso kontu dago, ez? Ez, deseable. Deseable. Bueno, hori indeseable, baina azkenean da deitu indeseable, deitu patito feo, edo deitu adolescentzia inadaptada, edo, en fin, adolescentzian ez, klase atzo denean guapenak edo guapoenak zianak, eta besteak etzianak hain desiratuak, ez, zentzu horretan. Uste du, deseura indeseabla, estar toda kotiza. O no, baina, bueno. Baina pixka gehiago. Pixka gehiago, no zer dut nahi deseable. Ez dago pixka datzen dugu, azkenian beti ere hetero aragoari lotuta, hetero aragoan desiran eta edertasunan kontzeptuan itxiak eta badakizkigunak eta zeintzu dian hortatik ateratzeak askotan meia handia egiten du, gure bizitzetan da, batez ere emakumeek sartizkiguten estetika gainean, gure gorputzen gaineko presio guzti horietan. Eta guk esaten duguna, lesbianismoan barruan, beste desira batzuk baita ere sortzen diala. Ez dugu esan nahi honekin, lesbianismoan barruan ez daudenik ere kategorizazioak zein dago no eta zein ez. Baina esaten duguna da, arautik kanpora, zure burua desiragarri ikusi dezakezula beste modu batean. Adibide errexena. Marimutil bat dana bere bizitza guztian, ez da izango desiragarria heterosexualidadean oro bat, eta igual lesbianen artean estatua kotiza. Eta hori da, ez? Eta esaten duguna da, bueno, azkenean edo berentzait, edo gordofobia. Edo gizentasunakin. Guk adibidez egia askotan gero autokritika egiten, hori, esatzunak eta ez guk ere baditugu beste baremo batzu, beste batzuk ez, eta horrela ez. Baina, bai, nik uste aldarrikatu behar dugula eta onar gure bai baloratu gure burua, esateko, bai, benetan sortzen ditugula beste desira eredu batzuk. Eta gaina behar ditugulako, ze azkenean zuk egin dezakezun, aldarria eta zure buruekin empoderazioa eta insumisioa edertasun eredu inposatu horri, heterosexuala dan horri, baina behar ditugu beste eredu batzuk nun desiragarria sentitu egin, azkenean bestela oso kriston meia egiten du horrek, eta beste eredu batzuk azkenean sorrarazten ditugula. Gure kontestuetan gaina, gorputz abjektuena ere desiragarri izan daiteke eta benetan ez bakarrik politikoki, izan nahi dut, transexual baten gorputza hetero arauan barruan
gauza monstruoso bada, ez? Osea, eta gehiago ez badago ondo operatuta eta operatu dadin badago ere, eta izan daiteke, bueno, pues, freak bat, edo circo paraderos monstruos, eta... Gauza morboso bat eta puntu. Eta, edo, gauza zerbait morboso bat, zerbait ikusi nahi dana, zer dan, ezakiz zer, edo analizatu nahi dana, eta adibidez gure kontestuetan oso desiragarria izan daiteken gorputza izan daiteke, ez? Eta bia, asko. Edo gizentasunakin ere bai, ez? Osea... Bai, gizentasunakin lotuta ere bai, nik ustez gaina, eta, bueno, zakit ezagutzen ez zuen, baina badago, ez, geroz eta indar gehiago hartzen nahi dene bai mugimendu bat, feminismo barruan, gordoaktivismo ditzen zaiona, eta, bueno, azkenean da, modu baita sakon batean kuestionatzea behartutako argaltasun hau, ez? Eta nola gaina dago, bueno, emakume hori exigitzen egun zerbait, eta nola lotua exitoarekin eta goiru ematean ere boterearekin, eta, bueno, oza, dala, enfermitoa, ez? Eta, bai, oza, beste eremu lesbianoetan, bai, badaude gordoaktivistak eta gordofobia zitzaiten dugu, ez? Orduan, bai, desiratzen ditugu gorputz gizenagoak, edo gaina gizenagoak eta titi txikia ditunak, desira hori ez da igual hainbeste negutzen olako estandar batean, ez? Lotzen da ere bai, zure, eta ez da esan nahi plan, zure pertsonalidadekin zentzu batean edertasuna barrekoa eta kanpokoa, sino que osotasun bat egiten dela bai, ez, desira horretan. Bai, ematen dela beste esparru bat, ez dugun jasaten argaltasunaren jazarpen handi hori, Bixer. Ondo ez? Ben. Ja, nagoa, ondo guazaz. Iru perdi? Ja, hasta bakarrik galitzen dira. Zera. El gordo. Hau, lesbiana politikoa versus lesbianismo politikoa. Hau da, punto konfliktiboena, eta aurrekoan ere euki genuen, nos hicimos pixkat un lío, etzan oso ondo ulertu, eta gero emantzun, pixkat gatazkara, bueno, gatazka ez, baina debatera edo emantzun, ez? Horro saiatuko gara esplikatzen con pies de plomo. A ver, hoi da. Bueno, alde batetik, gure helburua izan da, lesbianismo politikoa aldarrikatzeaz gain ulertaraztea, eta gaina badakigu askok ja ezagutzen ez duela, baina, bueno, zergaitik lesbiana izatea politikoa da, zergaitik sexualitatea zerbait politikoa da, bueno, ez da naturala, baina gaina estrategikoa da, eta identitate eta praktika bizipen jarrera horien bitartez, eraldaketa bat sorrarazten dugun, ez? Orduan, hori aldeatik lesbiana politiko bezala esaten dugu. Baina, orain dela urte batzuatik ere bai, aldarrikatu dugu lesbiana izatea ez baldin bada praktika soil bat eta zerbait politikoa baldin bada, lesbiana politiko izateko aukera ere bai badagola. Hau da, adibidez, zuk zure etxean edo lanean edo ez dakit naiz eta zuk praktika heterosexualak eduki esate badezu lesbiana zehala edo neska dakazula, naiz eta izan egia gezurra berdin du, zu horra diez politika egiten naizela eta privilegio batzuk galtzen naizela. Zu talde feminista batean bazaude eta onartzeak, ez onartzeak, sino konstiente izateak lesbianismoa edo adibidez kainako 28 eguna zerbait feminista da dela eta agenda feminista noen behar dula eta prioritarioa dela eta zu horregotea, hori ere lesbiana politikoa izatea da, ez? Independientemente ze praktika dituzun eta zer ez. Kontua da, gu egoera horretan, bai, aurkitu, bueno, gaina igualde bai, debaterako dan zerbait da, baina, bueno, ikusi gara da, eguren batean behar batekin desberdintasun bat egiteko, eta ez, en plan, lesbianas de verdad y lesbianas de mentira, ez zentzu horretan. Baizik eta, bueno, azaltzeko ere bai, ez da, noski, lesbiana politikoa izan dezakezun eta politika egin dezakezun modu askotan, transexualitateakin eta moduren batean seguramente prostituzioarekin hori gertatzen da bezala. Guk esan dezakegu todas somos putas, norbaite puta ditzen dizunean, en vez de esan no, esan, pues sí, soy puta, tal y cual, baina gero, zure bizitzan jarrera, praktika, bizipen gauza batzuk eukitzea konstanteki, ere bai, eragiten du zerbait, hori da, besteak ez duna desberdintasun bat badagoela bezala, ez da, orduan, lesbiana politiko bezala zuk izendatzean ez igual heteropraktikantea izan, naiz izan superkainera edo izumisa, baina gero zure egunerokotasunean
heterosexuala barin bazera, demagun, zure mutilakin zoaz eskutik eduta. Familian ez dago zera zorik, zer gaina zure mutilasuen kanto eta zure matxokin oso ondo ematen da. Ez dakizen, igual ez du, politikoa zera, ze gauza politiko bezala, onartza dezu lesbianismoa, baina nik politika egiten dut egunero. Zentzu horretan, ez? Ni lesbiana politikoan ez ezin bestean, ez daukaterako besterik, ez? Ariketa politiko bezala ikustea eta zure bizitza gauza politiko bezala ikustea arteko ezberdintasuna. Eta netzate bai, igual piskali osoa dela, baina beste adibide bat olakut zaitela, da ulertzea seksualitat esatuzunak aitalinek, zuk ligatzean adibidez ez eukitzea festa batean zaudenean jarrera heterosexualak, hori ja, zerbait, printzipioz guk egiten duguna eta beste aldetik egiten dazana. Edo, zure mutilakin eskutik eduta jutearena. Eta jarrera heterosexual batzuei uko egitea badala politikoa lesbianismoaz politika egiteaz gain. Igual gehiago liatzen gain, baina ezakik. Azkenean eba ulertzeko da gu boiera politikoa gehala heterosexualitatean ematen dian harreman motak tan ez gehalako eroso sentitzen. Ez dala bakarrik boiera gehala, esaten dugulako boiera gehala, edo hortaz politika egiten dugulako. Sino que egia dela hori momentu batean horri, uko egiten diogula edo hortik atea egiten gehala. Orduan, zentzu horretan zabalagoa dela, ez? Eta orduan, gaina lesbiana politiko bat izan daiteke, hori, hasiera batean etzana eta gero bai. Eta gero ez? Eta gero ez, baina, en fin. Bueno, oite baterako, da gure azkeneko puntua azkenean esaten dugunean, da azkenean zer da lesbiana politikoa izatea. Ni badaki ni lesbiana politikoa izan nahi zera, baina nik eduki ditut nire inguruan militante asko, heteropraktikanteak izan dianak, eta inguruan lesbiana politikotzat izan dutenak, ez? Eta lesbianismoa darrikatu dutena politikoki modu batean. Baina politika bera egiten egea, egunero. Galdera bada, ez? Ez da, esaten diogunean heteropatriarkatuari sua eman behar diogula eta denogo denean, baku berean, denok ari gea sakrifizio berak edo privilegio berak galtzen politika egiten dugun orduan. Nik ezin dut ez izan lesbiana politikoa, ja. Kalera ateratzen izan momentutik, ez? Eta beste pertsona batzuk deskansatu dezakete politika egite horretaz. Orduan, ez da ezberdintasun bat, esan bezala, ez da ben intentzio esatea benetako lesbiana zenean, azendian ez horretazkoak, baina bai, ikustea, beste batzuk ezin dugula hau politika bezala bakarrik hartu. Eta ez dugu, argita garbi ez dala kontu bateatzen lesbianometroa edo lako zerbait, ez? Guk, ja espalditik aldarrikatzen dugula, ez dala praktika soil batzu boiera politiko batzea eta behin, edo bitan berritai tipo batekin enrollatzen zealako, ez da hor ja kuestionatu. Aber, eta zertzea bisexuala edo ez. Guk ez dugu uste inordanik ez heterosexual, ez homosexual, sistematik esaten zegoen bezala, ez gizon, ez emakume. Baina... Dena gara lesbiana. Dena no os habéis enterado. Baina, lesbiana izatea hartzen dugu zerbait estrategiko eta politiko bezala. Baina, en fin, bueno. Azken partetan. Eta hoai, 11. arrazoia, inetela, azpintzaitela preparatu duztea, jarriko dugu haintxertan, bale, bideo bada. Azuk ezagutuko zuen, baina, 11. arrazoia, gutx bat, lesbiana oso maskulino. Tia Carmen, dira Barcelonako talde feminista boiera euskal. No hay avispas, creo que no hay avispas. Aquí se amagaba Robin. Es igual, no fue entre los ceros de daño. En casa me dicen que me ponga el tacón, que sea un poco más femenina, que sonrío
Pues egin dira, Datita Carmen, Matia Carmen, eta... 11 arrazio jarri ditugu, baina beste bat okurrutze bazaizu ere. Están todas como son lesbianas, eta ya está.